Pero nola trebisa hona etorten? Bueno, seguratekin beti. Bestela nintzen gerturatuko gona. Ikusten bai. Bestela bebakutzu, ez pase bip hori, ez? Gero era amabixak eta bat, hola apuntuta duten gara. Oñatiarren gai gustukoena zein da? Oñati. Pentsau ondo. Onomatopeia bat falta zala harreman sexualantzako. Irola, historia, kultura, zuek? Ai, ama. Ondo. Ontziak, baina ontziak ze... Barkoa? Ontziak. Kuenkos, ontziak. Hola. Kaixo danoi, gaurkoan Oñatiko elkarreziko ikastetxeko ikasliak ditugu gurekin, eta platuan irekin, Naia, zauze? Paule, Alixe. Eta kontrolgelan berriz, Eider, Ane, Julia eta Iraia dauz. Eta gurekin hemen platuan, gonbidatu moruan, elkarrezin ikasitxako ikaslia bera, Jonander Kortabarria, txalo bero bat berai. Kaixo noi. Jonander, duingi taldeko kide moduan zara ezaguna, Oñatin itxitxusten humorezko bideo maravilloso horrein, protagonistetako bat. Elkarrizketatxua ontsa hasiko, baina horren aurretik, guazen ezagutzera zein zaren. Jeup, sexauk, gaurkoan bai, 1900 eta 95. urtean jaiotako txantxikoa izango dugu bideo podcastean gonbidatu, Jonander Kortabarria. Elkarrizketa egingo dioten gazten ikastetxe berean ikasitakoa da elkarrezin eta gerora Mondragon Unibertsitatean egin zituen ikasketak eta baita 1000 euroko saria jaso ere, energia eta potentzia elektronika masterreko ikasle zenean zehazki, oronak eta bigarren saria eskuratu zuen. Zer den? Bate jakin, eta egun Donostialdean dabilanean oron enpresan. Txikitatik izan da Arribitxi, baina Oñati aldean Aloña mendiko Arribitxia dela esaten dute askok, eta hala izango da, kantuan eta dantzan ere ez du parekorik eta. Ganbara Gazte abesbatzarekin batera, ETB-ko Ojapide lehiaketan parte hartutakoa da, eta aktore moduan ez du parekorik. Oraindik ez zait buruan sartzen, nola ez duten feroz edo goia sargitarako izendatu, merezitu eta Kortabarriak. Izan ere, duingi taldeko kide da, eta makinatxo bat humorezko film labur egin ditu taldeko kideekin batera. Pentsa, Oñatikoak ez direla Oñatitik irteten entzuna da, hortik aita eta ama primuak direla, galde gazten ere argi gelditu zen hori, baina Jonanderrek lortu du film labur horiekin muga gainditzea, debagoienean ezagun dira eta hori bai, ez dakigu zein harreman duten Arrasaterekin, Bergararekin, airean utziko dugu. Eta pertsoneiak antzesten ere film laburren lehiaketan jasoa du aktore onenaren saria, bejon deizula. Lagunok, saria gurea horrelako artista bat gonbidatu izatea. Ima, osinaldeko Manueltxo, askotan erakutsi dituzu zure doaiak kantuan, antzesten, dantzan, azken hau ez dugu aipatuko. Edo bai, ia izarri dantzarako duzun pausu izarra erakusten diozun, eta zuk ere saria jasotzen duzun. Besterik ez lagunok Ugarteburu, klaketa prest, platoko kideak posizioan gertu, eta perdiga martxan, grabatzen, 3, 2, 1, ekin, Jonander Kortabarria, ongi etorri Galde Gaztera. Eta pia guztatxa bideoa. Aitorrak itxen da bideoak oso nadie, baina gero danokin sartzen da. Egunen baten bera ekarri bideo eta berakin sartu igare. Linkein janea txikitzu biote bideo. Bueno, Jonander, eta arrasatik nakotzun pikiak intagero nola trebisa hona etorten? Bueno, seguratekin beti. Bestela nintzen gerturatuko gona, gero bakunauta beti, baketzu, bestela gaixoik egoten zara, baina ez. Dana roionak. Duingi, arrasatekoekin sartezarie, baina ez hori bakarrik. Hainbat urtetan, film labur lehiaketetan parte hartu duzue, lehenko eta duingi, non didator talde hau, edo nola sortu zan, nola eratu zan, izena ben undi dator? Bueno, dana dator abezu batzatek, uñateko gamara abezu batzatek. Ginean originalki 4-5 gamaran gebitzenak, eta, ja orduan hasi ginen, bete oten ginen bromaka, direktoria gurekin duzun bape posik, eta holako maten hasi ginen bazka isakiten, bazkal hostia sketch estiloko olako batzuk iten, eta hortik hasi izan. Gero bai batu usaku jentia, eta eskerrak, jente oso ona, eta hor hasi izan gure bideo honek iteko zaletasuna. Zuek, ez dakitxe badukot zuen, lanak banatute, ez? Iguale batek grabau itxen dau, besteak aktore lanak itxen da bakarrik, grabau, turnetan fatesarie. Nik uste lan asko rol horreik naturalki urten txekula batzuk, oso txar naiz gauzak organizaiten, edo produkzio honetan oso txar naiz, eta bestatuko zonak dira.
editaien, ez dakit ze programera alien dan bez. Osea, editaien gauzenean, nire rola horri zaren da animo asko mutia, editaien da bienari, eta eskerrak mutia bukaketan da binean. Ordan, bakoitzak, naturalki faden dira rol horreik banaketan, ez? Ez dakit, zeinek editau, zeinek, ez dakit. Igual behituna danok batera, da gioia pentsau, ez? Hori, zinen geaketan danok bazkaiteko lo que sea, edo poteo baten urtenen dira ideiak, eta hortik azten gara bideoan ideiak hartzen, beste barik. Baina, gero aktua zeinak aktua, nik nola bastante lotza gutxi dakoten, jartzen ez kamara horrin eta jazta, baina, bai, danok baita. Ez dakitzenan dako, fil aurre lehiaketetan, ze zaugarri bete bidea, zeintzu dio, oinarrixak, aprobat, zer izaten da sistemia? Gukin izan dunak, beti zaten dira rally estilo, rally-xak diken atxatenak, eta gu parte hartu dunak baita izan dira egun bateko rally-xak, ze baita, neken egizan hori da gutxente honetan, baina baita rally izan leke 48 ordu, edo batzuk inkluso 72 ordu. Eta guria izaten da normalian goizeko 8:00etan, bai, emoten dauzkue gai bat, objektu bat, zaldi bat, agertu bidean lekuak, aldaketa faten da, segun ze urtean. Eta orduan dakutzu, oinatiko kasuan goizeko 8:00etik arratzaldeko 7:00 arte, bideo hau pentsau, bideo hau grabau, editau eta entregaiteko, hori euren baldintzak beteta. Eta izanen da bastante egun intensua, zehatzenean, imaginozak, 11 ordu da noi da nahitia, dana pipa egiten da. Baina, azkenean, egisa esan, askotan 3 minututan sartzeko moztu inbiar ezaten du, osea, ez da seinale txarra. Eta zuek, neskak, biltzesarie, kortuak itxen, grabatzen, ikusten. Ikusten bai. Oso barregarriak eta denpora pasaieko oso bai. Nizuen egin behine benitena, osea, ondiakon bakutzu Ideiak hartu eta... azteko aukeria. Ideiak hartu eta hemendik gutxira igual. Gainera, oinatiko film labur lehiaketan, ez da izaten erreixa, ez da izena mutia, ez? Epe bat, jartzen daue bai muga batero, ez? Talde asko apuntatzen dialako. Ez dakit modan dauen gauza badal, ero... Bai, uste dut izaten dela 20, dala limitea, 20 talde. Urte batzutan aguru baten den da, beste batzutan, azken urtean ez da 20 jaudan, bez? Baina, 18, 19 hortik biltzen da, Eta, baina bai, urten baten pasau izan da bixi bili bihar zu ez dela kanpoen gaketan gala. Guk, dago taldeki bat oso nerviosu dana, ordan guk gutxi gora 12 eta bat olai apuntuta duten gara. Ondo. Bestela be bakotzu, ez pase bip hori, ez? Ez dakit, bastante zorrotzak dira, bai, ez dukoak. Zuen famia ja honezko iraz, jaukiko zuen oinatin bastante famosioak zaio. Baina, esan dutzute, honek super zorrotza dira, antolakuntzeko, honek, ez dago irreparori kanpoan jaeteko jentia. Zaritxo batzuko irabazitxakoa basari, ez da? Bai. Danak oinatin, oinatitik kanpo bai? Oinatitik kanpo baita, bai. Geixenak oinatin, geixa izor. Baina, oindala pare bat urte, aurrek urtean, zelkatu ginen oinatiko txapelketan bigarren gehaketearen, zelkatu ginen Euskal Herriko 4 metrai rallien txapelketara. Uste esan dela, bai. De masa, deken da. Eta gero, sortez hor geho irabazin geben, osea, bai. Duingi taldekoak be, bialdutzu, bideotxo bat, zeuri, zertxo be galdeketan. Estuasun batek jarri dutzu ella, entrevista egin dutzu elkarreziko ikasle ona izateatik. Eta, guk be, aukeria baliatu gure izan du, zuri galdera pare bat diteko. Jonan, kontau zela izan zen Eskoriatzako korto lehiaketako egun marabioso hori? A ber, zeak horrekin zen? Eta zela, gauza asko ginetzen, nakordago egun hortakoa, alitxik ez da gito, aspaldi izan zalako, batez be. Beste galdera etxo izan ere, duingi. Nundi ator, izena? Ze zangura? Ze zangura hau, duingi. Nundi ator? Gustak diu, ahaztuta. Venga, bai. Eskoriatzako 4 metrai lehiaketa izan zen, zautzen maura, lehen guk iten gure kabuz bideuak, eta izan zen lehenengo 4 metrai lehiaketea presentatu ginena. Ez gekixen, ikasi nola iten zian 4 metraiak bez, movie maker eta gutxi gehiago gekixen. Eta gertatu ginen ara, ez jakin baik, nosken baldintza bestia,
ez gukan portatilo bez, eruen ordenadoria torriakin, pantaillakin, teklauakin danan, jarginan editein. Eta, super ondo paso gehen, kriston barri bota gehen 4 metrai hori iten, baina, bukatu gehen arratzaldeko 4etarako oso askar. Eta galia zan arratzaldeko gabeko behatzitan, horren hasi ginen edaten. Eguerdiko 3etan, 4etan, eta, hauzeneako galia eta hauzeneako emanaldixa, zen bastante kaltetuta. Eta, bueltan ekarteko jentiari deitu behar izango zen, osea, bastante. Esperientzia politxa. Oso. Usto gainera izen zala gaixa zan porrua, Euskolabel hori zan, ez da? Eskolabel zan, justo hor zan... Osan jokua, ez da? Asmako zabien da irabaziko zen zaritxon bat. Ez de, usto atzenak ez baginen gehatu. Gehatuko bainala aurkezlia zan, goinako Aitor. Aitor Agiriano. Bai, azkenak, seguramente. Egoten die kortoleak eta batzuk, azkenak izetiarren be, igual zaritxa jasotzen da biela. Horrek be, merito handi xaukitzen dago, ez da? Egun hortan doble jasoko gaben, seguramente. Horrekin batera, bestein bate labur metrai behintxuzue, lehenau komentatu dauen moduen, arrasatekoekin sartzen asko, eta bat oso graziosu dana, Nobitan papelian, Nobita eta Doraemonen papelian behin zabiela. Konta eusera izan, korto hori, ideia, gaixa aprotxoa zein zan, goguen dukutzu? Bai, gaixa uste zela antonimoak. Antonimoak zan gaixa, eta objektu emoten da baina erabili duzun objektua, objektu zan bai zotza, paleioa bai. Eta... Zoz antonimatzaileak. Bai, hori. Eta bordan, aritzekin, gurekin ez dauen aritzekin ingeben 4 metrai hori, guk super ondo paso gen bakarrik aritzei pintaitin aurpegisa urdinez behar ikustenean armaixoik urteten, grabo behar ezen gain, imagino, igual 10 aldiz, bakarrik 3 segundu horrek ezin ginen, aguanta hori, grabaiten eguenak behola mogiten kamaria. Super ondo paso gen korta hortan, bai. Zangurot, zun Nobitan papela intzauen, Nobitan papela itxeko be, aprobat ikusi bier ez dora, da, ideia batzuk hartu, zerritxauen Nobitak zeupe hori imitetako, ez da, horre moruen bestain bat aktuaziotan, ez? Bueno, ez pentsau, gero askotan guk ideia badakulako eta asoziendolako Nobita, o kasu hortan Nobita, personaje batera, baina, zer danetik realidadera. Ikusten duzue, jokuan ordua iritsi dala, argitxo hemen martxan jarri dalako, eta gurekin dugu Izar, beti moduen. Kaixo, zegoz duen elkartzikia. Bueno, Jonander, ezakit buruzun zurondoan jartzia, esan duzu bakunauta zazela arrasatearen kontra, ez? Ui, arrasatearrak azarre, Ikusi espalda zakatian, eta zagot, igual, badazpada. Bueno, bani beti, jokotxo bat ekartzen dut, ez begiratu. Vale. Gaur ez duzetan zestia ingo, luzi, fango salako, baina joko bat ekarikotze, segurazki ezagutzen duzuena. Nor da nor. Badakitzen jolaz dan? Bai. Abeloki zurekin hasiko naz. Zerra begeixak, mesedez? Vale. Uf. Zuri bai? Iste ikusten. Txoin, zuri. Insulo txoan. Jarikotzazu, meze, Alixei, hau. A ber, begiratu. Alixei, ez begiratu, Begiratu. Eta zu jarri hau, berai. Kontuz ez begiratu. Nik ikusineke. Paule, nahi begiratu. Nik ikusineke. Bai, gure gozu bai. Zuk bestiana bai. Hori da. Vale, bueno, azalduko eta purtsu bat dinamikia, ez? A ver. Vale, tau. Jarri gotzazuzuk, Paulei. Dale. Vale, bakoitzak dauketzue bat buruan, ezta? Eta tematikoa izango da. Suposatzen dut, oinatiarren gai gustukoena zein da? Oñati. Tematika, oñati da. Bakoitzakin leke galdera bat, bai eta ez erantzuna eukiko dagoena, eta erantzuna bai bada mantentzen da pertsona, bai. Imagina, Jonander galdetzen dau, neska da ez zau, bai. Orduan, berak jarraitzen dau galdetzen. Ez bada, txanda pasa, Alixi izango da gero Paule, eta zu azkena, beloki. Bizkor ringo. Hori da, goia zen. Vale. Ni azten ez? Bai. Vale, mutia da? Ez. Vale. Kirolixe da. Bai. Bai, erantzun horrekin. Oñatiko personaje historiko ato naiz. Ez. Nahiko aktuala da dana, Kirolarixa? Bai. Oin beste galdera. Hori da beste galdera seguro. Vale. Kanpetzetan. Neska mutila, adibidez. Vale, neska? Bai.
Gaztia? Bai. Bai. Eupe, bai. Hori relatiboa da, Bai. Galdeazte betxo, hemen. Adin desberdintasuna bada. Korrikalarixa? Ez. Gizonezkoa naz? Bai. Kirolarixa naz? Bueno, ez bere. Bueno, Ena izango horregatik dala ezaguna, ez? Hori da, bai. Bai o ez? Ez. Aurrera. Nede edad inguruko naiz, 30 inguruko. Hori da, Ez dakigu. abstraktua, hua. Hori da. Enbotza pista hori. Bai. Vale. Ez da... Bizikletan ibiltzen naiz. Ez du Igual uste. leku batera bateko gixero uste, Bai, baina ez. Neskia naiz. Bai. Korrikalarixa. Bai. Malenosa. Paule, zorionak, lehenengo irabazlea. Bueno, horrengo rondan bai jolasten jarraitzeko jarriko zut beste. Vale. Baina zu bitartean galdera naia. Dale. Badakigu neska dala, kirolarixa dala, gaztia dala. Vale. Oinatin kirolari neska gazte asko daz. Tik-tak. Presio. Zeratzen da pasa, Igelilarixa da. Ez. Mutianaz? Bai, eta hori bakarriak ez du. Ez da kirolarixa. Edo ez da kirolagatik ezaguna. Musikarixa naz? Ez zer horretik famosu. Hemen, Joranderren izen abstraktua, mugotzu pista bat. Ez da pertsona bat. Jo, paurrengo alderia esan, pertsona da, vale. Orduen ez esko hori ez. Eta ez da leku bat. Bizitza dako, oza, animagoa da. Vale. Marrazki bizuen bada? Izan like. Baina ez da hortik. Ez da nobita. Jarrituko dugu Alixekin. Zarra naiz. Bai. Bueno, honek agur erantzun da bie, zarra naiz. Zarak trapuak die normalien nausixa esango. Galdegaztera etortzeko modukoa, bueno. Bai, nire kariko naman. Adibidez. Azkarra, venga. Bai. Bingo. Bai. Hartza naiz. Paketen hablo, Venga. Bueno, dara dio oinatikoak, ez mutetan gaiz. Gizonezkoa naiz. Bai. Payaso munduan. Ez. Biziketan ibiltzen naiz. Ez. Payaso munduan agustok bat, payasuan az? Payasuana itxen dau. Hori da. Etzera, baina. Baina De hecho, ixa. ez auketan duzu. Nik uste dut mutza zuela eskua. Bai. Fijo. Oñati. Mendi bat naiz? Ez. Te gauza basa. Kirolarixa. Ez? Repaso. Neska kirolaria bizikleta ez, mendia ez, igeri ez, ze kirol geratzen da. Bueno, asko, baina. Eskupilota jolasten dago. Zer jolasten da? Eskupilotan, ez. Dan enteranaz? Ez. Ke ba? Zamurra gondiokan. Gonbidatu izan da, galde gazten. Horregatik esan dut. Bai. Igual pentsauen biako neben, ez? Oñati gauza oso emblematikoa da. Oñati zer da? Oso oñati arrasa da. Oñati hori da. Oso. Bai, oñati hori Baina ez da da. ugarte. Ez da primada bat. O herri bazkaixa. Gusten duzu. Joder. Txantxiku ba naiz? Bai. Ona. Venga, hiru garaketan gare, Bueno, a ver, egisa da Paulek ja azertu dola lehenguan. Bai. Hori dauka apur bat, hori, mugotza dolako, venga. Naia, zuk azertu ben biozu. Naia. Pentsau ondo. Gainera, beraz, berba indou. Lehen nik entzun dut bere izan Bai. artizier. Pentsau. Zako tira, epes? Nik esko. Bere familixako batek goienan itxen daulan. Hau ba, vale. No kontrolo horrenik. Ba, karo, esko oinatin da nosari inez familixa barkatu. Pertsona jota fana beria. Fana. Fan. Oso fan da beria. Eta maionetan dau jarrita. Futbolarixa da. Bai. Venga, naia ba. Animo. Zer etorri arre. Baina, badakitzu zeinetaz gabitzen. Uste, bai, baina... Abizen oso oñati arra dauko. Bai. Bai, gu... Zer etorriko, zer etorkin jazten da bizena. Gure ustez da oso ezaguna. Boria, digat. Venga, listo, Guridio, zela. Zera entzatuzu? Guridi da. Bai. Zera izena. Baina guri di acertado, ya. Bai, venga. Zeratzen hor da. Elene guri. Eta Elene, gure galtzailea. Ez que nik ez dakit. Ez utxoin. Ez duzu leiruten. Esto leiru, es que saiatu naz. Saiatu naz, pantailan leirute baina. Ni zerra begixak. Zabaldu begiak. Zeina. Bai, Jorander kortagarria naz. Oso ondo!
Oso ondo. Bueno, ekipo. Baizar. Ba, ni banoia, zuek elkarrizketakin jarraitzeko. Gauza bat, ondionik ez dakiz egatik ditzen da duingi. Egisa, ondion ez dut azaldu. Ondion ez dakit izena esaten, eta segatik da, nos acabar kontetándose, ¿vale? Venga, Oso arte. Hau parrasate. Izena, baita garai hortan, evidentemente garai hortan azmagoen abez batzako garaitan, eta esaten gen, onomatopeia bat falta zala harreman sexualantzako. Ez zegoela como onomatopeian bat karakteristikoa, ez, berrek. Eta izen osua, hasieran zen, duingi eta flasta. Eta nazioa. Eta gero akaberan, geratu ginen duingi, baina bai hortiator izena. Abez bat aipatu duzu, hortik, sortu dala, ero sortu sorrerak hortik azitziela, eta, oinatik bada bat bizinua, kantuen itxeko, abez batzan ibilizitzen zeube, ze trajektori zeuk izaben, jarraitzen duzu ondikan, o? Azin nintzen oso gaztetan, zango neke, 10 urtekin, olako zeuze. Eta eta urte pila, azin nintzen gabara txikin, gero bidean gambara gazte baita sortu zen, hon ja guztot ez dela existin, hori gulei, ez dakit. Eta gero ja, ja mazazpi urtekin, nolako zerro ja mazazpi mesortzi urtekin, ja gambara, derrial gambarara. Profesional. Eta hortik ja, telebista saioetara eta guzti. Bueno, telebista saioa, esango neke, ez da gambara gazte etzan orduan. Baina gambara txiki, o gambara, ez gambara segurez ez, baina gambara txiki o gambara gazte, por ahí. Eta, bai, eta gero mazazpi urteatik, einen, urte txuatzuk, Hogeta bi urte arte olako zuz, bai. Kantuen, kamara horrien, danetik... Enoia kantaitera, ez dakit jordian. Enoia kantaitera danok eskertuko, osea, disimulo eta gaketazen. Ez dut guzkatuko. Baina kantuen ibil zara, o bideoklipak itxe bintzat ibil zara, bai? Bideoklipak? Kanda merkatari elkanteko. Bai. Zer funtzen egin da horrek? Nola? Azalda Brasila funtzen egin da. Bale. A ber, gertu dut txakun oinatiko dendari elkartetakoak lehenengo urtean, eta hori spot bat ikia gure bila, dendan animatera oinatiko jentia, dendatan erostera, ez? Eta gure taldekide bat, Ander, da artista utza kantuak sortzen, eta lehenengo kantua da berzino baten moura, Joseba Andoni da berzino baten moura, baina aurrengoak beak sortutako kantuak dira, eta kriston temazuak dira, da increíblia. Eta kantu horrein, kantu horrek erabilitia, ingeben bideokliperak horrek, gaina muten dozkulako aukeria, grabaitiko gentiakin, normalian oinatiko laur metra irralian, ezin juna o ez duna egiten ez, badio ze maigikin, edo olatz eta maigikin baita aurrek urtean, edo aurten naia, eider eta itorrekin. Kriston plazerra guretzako eurekin grabaitia, eta hor baita, da, laur metro bat egin maura, baina azte bukara ezberdinetan, osea, da, oso zondo pasatzen du. Zukenakoekin eta latzenekoekin bideoklipate grabatzia, marabiosa, bai? Bai. Komenta du, arrasatekoekin sartezariela. Batzudan, bai. Eta, oina, txabaltakoen gara fansari, txabaltakoak bai, auki euren taldetxua... Nola dan arrasateko auzo bat, ez? Ordan ja, da, por cercanías. Esaten dabe, kontrogelatik, elkarreziko ikaslia zaren enien, oin imaginazio handixe daukotzula, duinguko bideoak eta sortzeko, aktuetako eta guzti hori, baina, txuleterua zitzen. Ez. Txuletak itxen eta, ibitzen zitzen. Eta hau, benetan ezaten dute, igual, 0 txuletan ebizitzen, igual bat, guaixan aiteko, ez dago, nire txuletak egiten dut, baina, keba, inkapaz naiz. Oso txarra disimula jen oso nervioso jarriko nintzen. Eruan dadako txuletak, ezamietara, eta ezetara, nervioso jarten nintzalako. Hori beti pasena. Eta eruan, ez da, kartapazioan edo eruaten eben, ara jauta, igarri inbitxat. Eta... Aktuetan, Eta, ojala, alizatea baina. Txuleta barik, jokutxo bat ingau? Venga. Zamurra, Adu batarako? Irola, historia, kultura, zuek? Ai, ama. Ondo? Kontrol, bueno, bai. Gauzatu. Yo se kontrola egin du. Trivial bat emura. Trivial olako bat. Ordoia. Historia. A ver. Vale, ingo. Zue bisok kontra. Vale? Botoiak dago hor. Ui.
Remontia bestiantza. Historia esan dugu, ezta? Arrasate, Oñati, oinik zoitzaldera tiratuko eta hortxe lehenengo galderia. Eskoriatzan aurkitu zituzten ontziak zein materialetakoak dira? Ontziak, baina ontziak ze... Barkoak? Ontziak. Kuenkos, ontziak. Ah, vale. Eskoitzan ez da bitxasut. Vale. Ez duk, esateatik, ke? Kobrezkoak. Remontia. Ceramikazkoak. Enogan, teguro, entzun da bez, topo zianik. Urrezko astrokiak, eskoriatzeko urrezko astrokiak. Ne bizitzan ez dut entzun. Baina benetakoa dira edo gustau gustatzen topo. Benetakoa daz Madrilen, eskoitzan daz falsua, baina Madrilen aren zituztelako. Hombre, zien oso importantia. British Museum bat inotzu inez. Vale, 0-0. Bigarrena. Nor izan zen Juan Sebastián Elcano eta zer egin zuen? Honek ekoa dako lako eta goa. Bai, dako lako. Konpidatu haitxiko zara. Venga. Balixo da, probate. Munduari vuelta. Oso ondo, venga, txalabero bat, 0 bat. Vale, Arrasateko kondairan zein da animalia protagonista? Zugia. Utzian, hendik naiz mugizta beti, depes. Bai. Dragoia zemen, baina eren zugea. Bai. Puntita erdi. Guk errazit bairi buruztak Aiak ego. biost. Gatzagako museoko produktu izarra zein da? Gatza? Oso ondo! Eta azkena. Galdutako txoia, baina, bueno. Arrasaten 1458ko ekainaren 23an nork eman zion herriari zu? Oñatiarrek. Bai! Garaipena, zuen eitzen da... Bueno, bakitzu, Anderren esker ni baino gehiago, baina, bueno. Txuleta gutxia beta ikasi geixa, bale? Jonander, zuri bestalde, eskerrik asko, geurien egotiarren. Bukatua, zaioa, depori beraxe pasako. Bueno, gorantziak gure bozuemun, saludotxo bat, Arrasatearrei, duingi taldekuei. Bai, gaina, hona etortzen nebila, etxate ja bixau, duingi iri elkarrizketen eukala. Urten dagoen eatzen mitxatei, hemen egon nahiz. Eta eure ja behak isein, eta eurek ez uste ezer esan. Bueno, eurari bat ja saludo bat, jazta. Bueno, eskerrik asko hemen egon zarien hoi, baitxa kontrolgelakoei be, eta zuei etxekuoi, urrengo zairo arte.